Paperezko serbiletak. Nik ez dut gehiagi pentsatzen. Izenean papera erraten baldin badu, urdinera. Papera eta kartoia. Osea, baina ni serbiletak igual organikure bota ganoan, Zeibilitxe gero eta... Bueno, igual zikinak gaudenean, bai. Ego bat da bat, igual. Bai, ez? Zein agarren ondo. Oso gaizki mutilak, bai bata eta bai bestea. Errefusaren edukiontzian bota behar dira serbiletak tintatuak direlako. Txuria izango balitz, organikora bota beharko zenukete. Ni neko nedanak errefusa bota ganoan. Botatzen dugu errefusera. Oso gaizki. Zatxipa. Ez dugu batera asmatzen. Kasu honetan material ezberdinez eginda daude, eta horiek bereizteko tratamendu berezia behar dute. Beraz, garbigunera bota behar dira. Aukera hori hemen ez dago. Hemen denak ikusi ditugu, baina aukera hori ez dago hemen. Bale. Hau pentsaren eman, ondo ngona dela, baina txo, batik ez nahi asmaten txo. Erra nahi biletxen, redikulu. Hau ziren dena plastikoa da, Dineria plastikora botako dut. Venga, guazen plastikura. Garbigunera bota beharko litzateke, bulegoko materiala birziklatzeko programak daudelako martxan. Mira, nik hori ez nikien. Eta ofizina baten lan egiten du. Batu. Egia da, garbigunea beti erlazionatzen dugula etxe tresna handiak eramateko, edo mudantza batean garbikita egiterakoan mobileak eta aratera mateko, eta oraingo hartu naiz, egunerokotasunean bonbilak, boligrafoak eta aratera eman behar ditugula, eta ez direla errefusaren edukiontzira bota behar. Eskularrua. Hau argi, ez? Latexezkoak. Errefusa? Nik lanean errefusera botatzen ditut. Nik errefusa bota dut. Zuk, baita ere. Oso ondo mutilak. Bederen. Nada, listo. Bueno, zeo ze bentzat ondo bota, no tena errefusa. Beste ixez para ber.